Kaixo txoriene, kaixo zigorretirreta, heldu da, behin goz, gure ostirala barikua. Batzundako... Nire gremiokoak horregongo dugu, astebura, aldeatetik gustora, ze lan, eta lan egitera joan behar basa, lan iten da. Baina lan asko. Orduan, bueno, batzuk egongo dugu, astebura, a ber. Batzuk irrikitan, desiatzen olan asteburu heltzeko, da beste batzuk, zure gremiokuak batez be, asteren eraltzeko desietan. Bai, jai eguna. Hori da. Nik gaur inbitxut, espinaka malfatiak. Malfati ez da gaizki egindakoak, ero... Bai, malfatik nahi dago esan txarto egin ja italieraz, eta da olako pasta bat, ez daki, ñokiak ez dauka patata egosirik, baina bai, da olako pasta bat, segitxuan itxen dana, da borobila ekolen estinak oso poli-politxe bai egomir, beraz, erakutzeko zuzan itxen dan. Bale, baina bukatuko du dituzu inda, ero egin gabe ongo di, ero gaizki indak? Gaizki indak, baina errestak eskatzen dagoelako. Bale. Lehenengo tipula eta piperberdia erregosiko ditugu, gero tomatia gehitxu eta tomate saltza on bat eingo. Espinakak gero lurrunetan egosi, zu motelean 8-9 minutuz, iragazi eta labanakin ingo ditugu ondo txikitu. Gero rikota gazta edo burgoko gazta gure kasuan eta arrautza nahasi, espinakak parmesano gaztakin batera gehitxu, irina, intxaur muskatua, gatza eta piperbeltza bota, dana nahasi bolatxuakin eta egosingo ditugu. Gero bukatzeko zerbitzatuko ditugu tomatiakin, tomate saltzakin, eta listo. Bale, orduan, baina ñokian, ez, familikoak di honek? Ñokian familiakoak... Ñokian patata duka, ez? Patata di eta bolatxue di, haude, bolatxuak, baina pasta freskuan itxuran, beraz? Bueno, joango gara, gutxinaka. Izena behintzat berezia badauka, ez? Malfati, gaizki egindakoak. Ja, zerbaitek izen hori baldin badauka esatuzu, jo. Ez dakit, pentsatu gure, gure errazetarik ez da holan, Izene holan berezi... Bueno, izena berezia ez, baina arrautza apurtuak badi ez, holan, norbaitek ikusten badagoen itxuran, ja, apurtuak, ze batzuk ez batzuk itxotzu, jatetxietan da normalian, dana zerbitzatu ez, patatak ohe bat bezala arrautzak gainean, da gero zuzenien moztu itxotzue. Baina, ataratzen batzu eholako, apurtuta dauzen batzuk, igual esan zeike, joe. Nik, Portugalen, gure aurrean, hori egiten zituztena, esan dana, makaia barekin, ziren arrautza apurtua makaia barekin, patata fregitua makaia bat arrautzak, eta ero zure aurreanen, juten zan zerbitzaria, eta makaia bat barra zera da, ez? Ez, patata apurtua ditzen zieten bere, bai. Hemen lurrunetan orduan egosiko ditugu. Lurrunetan, egosi nahi baduzu egosi, edo plantxan egin, gauzia da, espinakak bide itxuzuela eta murriztuta. Eta gero, detaietxo bat, hori eitxeko, azkenen ikuste duzue, rikota gaztera beliko dugula, espinakak bai xurgatuko daue urde xente, beraz, ondo iragaziko ditugu. Gero baduko irastontzi bat hortik, trapotxo bat bai, eta saiatuko gara da, alik eta ur geixen, kentzen. Ondo lehortzea, ez? Ondo lehortzen, bai. Ze bestela geratuko dio oso urtsuak, irin gehiago sartu behutza, orduan, hor egongo da koxka. Eta normalian malfatiak zerbitzatzen dira tomate saltzak. Orduan tomate saltza egin goze tradizionala da, baina hemen beti esaten dugun bezala, nahi dozuen bezala, gazta apurtxo batekin bai onak geratuko zien. Bai, bitu, lehunen harritxu ninduen... Erresa da. Astelenetan lur txikia etxerek hartzen du baskaltzera, eta berarekin batera usue beregelako dela gure lagun geraz isonen alaba etortzen da. Eta lehegunean etortzen Luka, beraien gelako bat. Eta ama mesikarra duka oso sukaldari ona, eta galdetu nion, Luka, eta zer nahi duzu baskaltzeko? Da, espagetiak pesto iraratarik. A ber, zer? Espagetia pestoarekin, die super goxoak eta nire amak egiten dauz da. Eta honetan da, Maria, eta zoratu, bai, zoratu egiten da. Eta egia da, inizkien astelenean, eta lurrek eta... Baina, pesto normala, pesto italiarra. Pesto normala, italiarra. Ez pesto mexikarra hola. Ez. Pesto, eta nik egin nion, pestoarekin, gaina potentea, baratxuriarekin, eta pestoa egin nion. Beldur pixka baneukan, nola hartuko zuen, ze honak zigota. Lurrek, lehenengo tomaterekin jasituen, baina gero platerkada pestoarekin, eta usue gere, 3-4 goi arkadero hartu zituen, eta nik urrengo baten be pestoarekin, eta esan, bueno, ondo dao. Ze maialen probatu ziren, esan, ostra, fuertea da. Bixi dauzta, igual, umientzako apurtxo bat... Berari, nire esatzen, bikoteari iruditu zitzaion pestoa, esan, hau ze potentea, ez? Umeek ondo jantzuten, Umiek bakizu,
Bueno, etxean ikusten dutena, umeai etxean erakutsi behar dugu. Jende batzuek uste du eskolan ikastolan bialtzen ditu umeak jatekoa ikastera, eta etxean ematen diete arroza eta xolomo eta patata fregituak eta arrotza fregituak, eta eskolan jateko barazkiak eta. Egia esan, hor lan handia daukagu guraso guztiok, etxetik hasi behar gara. Gero da, oitxuria, adibidez nire io batek, itxen hau jantokixan jan. Eta dago itxuta hango tortilla patatai. Da orduan, gero, itxotzazu etxekua edo, ez taberna on batera da tortilla patata, ez dakizu goxo bat, benetan goxua, eta esaten dau, hori izakola gustatzen. Jantokikoa onagoa dauela, eta zuk bakizu zein ataratzen dut zien. Bai, bakizu zein ataratzen dut. Eta esaten duzu baina, zelan egon zela esan zeke, hau goxua dauela, amamana baino, edo izeba patrina baino, edo... Hombre, nik izeba patrina baino ulertzen du, baina amamana baino, mesedez. Hori niri alaba gotazien, aita, ikastolako ensalada zurea baino freskoagoa da. Eta, gara, ensalada ontzen dute ikastolan, ordu erdi lehenago, eta ja, ospinakin eta letxuga juten da moduan, ez. Ikastolako ensalada, itana baino behagoa zan, eta han jaten zuen, detxean ezoen jaten ensalada. Pentsau. Bueno. Amaika ikusteko jaioa gara, baina, bueno, jaten duten bitartean danetik jandezatela, eta eskolan bada, eskolan, eta etxean, baina, egia da, etxean lana daukagula guraso, hortan, eta egia da, hori, nik ikusi izan dut, zuri ez bazaizu zerbait gustatzen, prestatzea hori, zai izaten da, bueno, guk hori gure amari ikusten, nion, txitxiriak ez zitzaizkion gustatzen, arroza, nire amak zitzaien gustatzen arroza, eta arroza prestatzen zigun. Nire amai arroza ez zer zaten. Betxu, nik adibidez, hori egisa da, askotan, etxien eta jaten dugula gurasuei gustatzen jakena, ez? Nik nire zenarrakin, bueltak, bueno, bastakit, ez dauko itxurarik adibidez euren etxien jogurra jateko postre moruan da. Gure etxien beti izan da, jogur pila bat jan izan die. Edo mangua, adibidez, mangua nire etxean, beti da nik jan izan da, seguk kosta tropikalien zaukagun etxea da betian manguak pila bat jaten ziren. Eta nire zenarrak nirekin hasi izan biziten 2015an, da orduan prau zen lehengo mangua. Ezauen mangua ezagutzen? Ezauen mangua ezagutzen. Bueno, ezagutu baina ezauen inoiz daztatu. Eta horrezkero, astero mangua jausten da batean bat. Eta adiz, nire etxian, nire ama izkako bape muskuiuak gustatan, ni beti gustatan tigriak, gabonetako ekolan, hori ez, kroketa moruan. Baina hori, muskuiak tomatiak, muskuiuak arrozakin, muskuiuak berez, saltzan, eta nik ez jan, igual, 18 urte naukanera arte edo da... Urien tomate saltzarekin, beti zian muskuiuak. Bena, ez dakit. Eta ekarri zuek gero behitu, gaur ere, errezeta honek eman duela zerre hitzegina, ero zerrezana, eta ez bakarrik hemen, esan direnan jendeai zer prestatu da, kamaren artean, da lantaldean. Baina hori gero kontago. Baina, ezke merezi du benetan, gaina jendeari hitz egiten, da gure etxean, bi asterik behin jaten zen gauzaba da. Eta nire ama, gero ibiosuna? Nik, nire ez gogoratzen, bakit, noizean behin egoten zala, baina ama esaten, bi astean behin, ze gaina esan gogoratzen ama. Ez dakizetako esaten zuten oso ona zala, eta nik, batez ere berari gustatzen zitzaizkiolako, berak, oitxura handia zeugaten bere etxean horrek jateko, eta, onak zirelako, bi asterik behin jaten genituen. Eta gaur egun, hoien lortzeko, dendara joan behar da, eta eskatu inbar dituzu, mesedezek hartzeko, eta aste batetik bestera ero ekarriko dizkizute, baina gero gaina galdetu dio dendariari, eta hau zer, saltzen dituzue? Keba, daude, biru bezero holan noizean behin, egun berezieta, oin frituak eta ipatu dituzula, eta holan, olakoetanako eskatzen dizkidutela, gabonetan da hori, baina bestela, eta izostua da euskate. Zate dituzte izostuta, baina izostuta duen horre bildu iten diolan gorantzat, eta... Da lista. Da hori. Hori da. Nire abintzat. Bueno, gero ikusiko... Pista bat emando. Nola dode gure espinaka, Patricia? Ella. Gero ikusiko zue da, zentzu harrapoko zazue estorixa osoai, zigorren errezetia ikusitxa. Bueno, hori, guria, ointxe telebista piztu dauen antzako, gabiz, espinaka malfati batzuk itxen da, horako pasta bat, bolobi forma emongotzau, eta oinarri xan ingotzau tomate saltza orduan. Tomate saltzak, bauz pila bat, nire txian piperberdia eta tipula ondo erregozi, eta gero bukaeran tomatia bota da, apurra frikitu eta birrindu. Espinakak listo, orduan ingoitxiguna da iragazi, iragazi ditugu apurtxo bat, baina gehi xau bia ditugu. Gero, urrau, oie, malfatiak egozita doaz gero uretan, ez? Uretan egozten dira?
ur hori erabilia duzu. Bai, hau gordeko? Horren espinak zaporia emango, Ba, lapikoa bera, ur gehiago pixka bota, eta bera hau, ez? Kasu ingotzu da. Ni, beti, holako gauza ni, otutzen etortzen zaidu lan burura, kusten juten naiz, eta, esaten, Igual emongotze koloria, ez dut uste. Koloria gutxi, zaporia emango dio zerbait, baina, azkenian, espinaka nahi, ez? Malfatiak espinakak egiten dira, orduan, Hori da. Bapaten esan da, hau, gaztanberakin egiten da normalian, rikota gaztanberakin, eta, guk gaur egingo duena, gazta freskoarekin, aukera dagoela baita egiteko. Horrei da zua hortik, zigor hemen txeingot, hemen txertan. Eta, rikota azkenean da gaztanbera bat, gaztanbera badakizue gazurarekin egiten da, sueroa esaten dana, orduan, horre egiten dana, rikotak esan nahi du gainera, rikota, bi egozaldi eman dietela. Rekokta. Hori, rekokta, bi aldiz eitzen dagoela. Egozi. Rekozida esango zan gaztenera, rekokta italiraz, bi aldiz egozita euskeraz. Bi aldiz egozita, ondo asaltzen dugu zen egin esan. Azkenean hori egiten da, ez? Zuek gazta egiten danean, normalean egiten da, ez nea epeldu, gero botatzen zaio horri legarra, gero moztu egiten da, eta hor geratzen den likidoa hori izaten da gasura, ez? Horri berreskuratzen dute, eta horri ematen diote bigarren egozaldi bat. 80 gradutara igotzen dute, eta gero ataratzen dute hortik gaztanbera, ez? Bai, eta hemen hori gazta fresko pila bat dauzkau, ez? Adibidez, maskarponea daukau, gazta krematxua aldozue jarri, burgoko gazta egisa da, rikotakik beste testura bat aukiko dauela, baina rikota bai hori urkitzeko ez da izeten guztiz erresa, leku batzutan. Gaztanbera saltzen dute hemen toki batzuetan, eta hemengo gaztanbera eta bada holan arritxua holan are moduan, rikota bezala, baina rikota bi eratakoa daude. Saltzen dute krematxua, nahi dut esan, baina holan saltzen dut testura aldetik, nahi dut esan. Gero zaporeak eta hori, baina gero daude testura aldetik eta hori, da hori, dana, aritxua moduan, eta ero bestea krematxua, eta krematxua badauka maskarponearen itxura ero esan dezagun, ez? Bai, hori da. Batzuk bat izan, bai, eta baina gero bai da rikota salata, da lago rikota gazia, da rikota ketua, fumikata, da rikota, ez dakit da, laberatu, ez dakit nola ditzen da? Infernata. Infernoko gazta. Infernoko gazta. Hori bai jo hemen. Rikota esan dakoa, gozaltzeko oso kirolariei ematen diete, asko lan gozaltzea eta badaude batzuk nik oiura neukan gazta freskoa eta jateko, eta dietistak kendu izan gazta freskoa eta gaztanbera jarri zidan, askoz koipe gutxia dauka. Dana proteinan aberatza, koipe askoz oso gutxi dauka, eta orduan, hori sartzen zidan. Aukera nien ego nuen bestea gazta freskoa. Bai, ez da. Hau, gazta freskoa bai badau, koiperik eta ez daukanak. Koiperik ez daukanak argi dau, gure espinaka dela da, ikusten duzu, 500 gramo zetan geratzen den. Bai. Osea, hau da, kilo erdi espinaka freskolako bi poltza handi, eta geratzen da, horako, karratutxo txiki baten. Zerrez? Ura, horretik esaten den, bai, espinakak euneko handi bat ura dira. Hemen dago, adierazpena, hemen geratu zaigu bere uraren pixka bat, eta ero bestea lurrundu dana, gero gehi kendu diona. Gero hasiko gara, kendu ibida, ura oso ondo orduan, irastontzi baten sartu, eta hori trapotxo batekin, edo horako, trapotxo berezisek eta egoten die ura kentzeko nik badauzkat batzuk etxia, baina, bestela honeikin be. Eta gero, gaztanberari, gazta freskorik asuntan, ere likido aldan guztien kentuko behar dugu, ez? Nahi behar duna, holan hori, nahiko lehorra izatea, ez? Ez eta zun pixka beharko du, noski batzeko, baina... Bai, eta orduan, hau indago duguna da ontxe, hori, labanakin ondo moztu. Hau izango da, gure horiei emongotzana, espinaka saporia argi dau, koloria bebai, eta emongotza gure testuria. Orduan, hau, balik eta finen joango gara mozten, eta bitxartian gure saltzan oinarrixa erregostan. Hemen, rikotarekin jarraituz, jatorri izendapena ere baduka, Erromakoak, eta 2005 dago, eta gero... Bufalakoa ezagutzen da honek. 2010-etik. 2010-ekoa nik Erromakoa ez dut ezagutzen. Erromakoa 2005 izan zen, eta 2010-etik ja badago bufalarena, eta hemen baita, beste animali ezberdinen esneak erabili aldira, ardiarena eta badago, behiarena dago ikona, baina bufala, mozzarelakin moduan, Euskal Herrian badago mozzarela egiten dutenak, baina behi esnea uste erabiltzen dutela, eta gaur egon bufalarena
Bueno, saltzen dutena gehien bat, horre, irakurtzen baduzu, aukera izan duzu, bufalaena dan, ero behiarena, ero nasketa dan baita ere. Ni nasketa ere ikusi izan dut. Eta hemen bestela bufaloa ikusi nahi behitzu, aspera, Juan. Horre, arrazola, horre, atxondo baiarara, boto azpian, han baduzkazu, ez da, jama bosto gehi bufala ero daudean. Etxebarriko bufalak. Bai, kontu zibili, ez hartu zelaien. Oso beraien tokia asko gustatzen zaintzea. Temperamentu daukie. Bufaloak? Bai, nik beraien aurrean korrika indut den. Eta... Benetan? Bai. San Ferminetan bezala? Ia, kontu izan zen, aipatu genitxola txorien, eta Alberto otu zitzaion ideia zoragarri bat. Zegatik ez zara joate mugikorrarekin da grabatzen dituzun momentu batean bufala. Eta nik bufalataz entzun da neukan, pixka badirela, beraien terrenoa ero zaintzen dutela, baina gertu datu nintzen, beti behiakin doituta, beraie gana. Burua altzatu ziren holan, altzatu zabien, hasi ziren korrika, zigor korrika holan mobilakin, irudia ziren kalitatezkoak, ez genituen erabilik, gero alako batean lurra ikusten zen, gero itxitura, saltoa, sasiak, eta susto baina ze ondo pasa zeinon, hori da garrantzitsuena. Oin pasatzen, oin ondo kontatzen, orduan inuen ondo kontatu, eta ero, ia da, etxea iritsi nintzen da. Bueno, oraindik sustoa gainetik endu gabe eta bueno, broma gutxi. Hemen beste trapotxo bat, gero, bueno, hori arropa garbitzeko gailua jarriko, ze trapotxo batzuk zikinduko ditugu. Bueno. Hau, bueno, hori gazta freskoa, 250 gramo gutxi gora bera, ontxe trapotxo batekin kenduko zau, bueno, daukan aliketa, urgeien, oso ondo. Hau, daukitzen bozue denbora, hori, olako irastontzi baten, 24 orduz jartzen bozue oskailuan, bueno, emongotza beste testura bat, baina, momentuz, haulen, eta hau ingo una da, arrautza batekin, nahaz, eta gero joango gara, gauzak gehitzen eta nahazten. Orduan, oinarria izango da, bueno, honena, gazta, hor gero espinakak, eta irina ere bai, eta arrautza izango da biltzen duena, eta ero irinarekin emongo dugu, nahi dugun. Bueno, azkenean, izaten da, hemen gnocchiakin patata erabiliko zen, eta ero bai irina erabiltzen da, arrautza behin gnocchietan badaukagu, eta hemen nahi dugun lodiera ero. Gazta apurtu. Bueno, zerrenda batekin ator Patri orain. Euskal Herriko 3 jatetxe Italia roberenak, iparraldean daude, 3, eta, bueno, hau egia da, bakizu olako badago interneteko horrek zerrendak egiten dituzten horrelako webgune bat, horren aldira, orduan hori, fidatu, bakoitzak jakingo du, baina... Jendiak bere iritzixak eta sartzen ditu hor? Hor aukera da, hori da, eta gero puntaketa bat ematen dute, hor 5 izardak gehiengoa, eta hor ikustea daukazu, eta angelun dago, puntuak eta honena daukana, lapiz, P-I-Z-Z, eta, izenak esaten duen moduen, pizzetan. Lapitz biharria, baina lapiz, de pizza. Hori da, lapitz bikoaz, lapiz. Eta hauek, pizzetan dira, adituak pizzak da beraien, esan dezagun, atal gogorren fortena, eta jartzen diete, bertako produktuek erabiltzen dituzte pizza egiteko, prezia honea eta oso kalitate honekoa, eta 5 izarre ematen diete hauek. Baina dude, 215 pertsonek 5 izarre eman dizkiete. Nik ez dakit zenbat izaten da, jentea normalean olakoetan naiz sartzen, baina, erreferentzi bat izateko juten zatenean herri batera nik uste dut, interesgarria izan aldala, gero bakoitzak bere filtro ito. Bigarrena, Nicolo My Kitchen Way Biarritz. Nicolo My Kitchen Way Biarritz. Izen holan motzaua... Ezin zan jarri, ez? Ez da japoniarra bezalako originala, txinatarra moduen originala. Panda gorria, urrezko parilloa. Urrezko dragoia, arrezi ez da izan. Hau Biarritzen dago, 5 izar dauzka, baita, 5 izar dauzka, orduan puntuazio handiena daukate, eta esaten dute ekonomiko dela, prezio aldetik oso ondo dela, eta, kalitate honekoa. Eta azkena, piccole cose. Eta hau da, piccole cose, gauza txikia. Eta hau, 4,5 dauka, pasta freskoa egiten dute. Bere egiten dute pasta freskoa, hori da, eta, esaten dute baita, prezio ondo, eta, kalitatezko produktuak, eta pasta oso ondo. Baina, Ipar Euskal Herrixan, Ego Euskal Herrixan bebai, nik eixo ezagutza ditu da oso onak. Eta egisa da, hori, jatetxe italiarrak, oso goxua dauzela, eta pizzeria, jendea batek, nire lagun batek galdetzen, zergatik daude horren beste pizzeria?
Bai, Hombre, margena hundixa dalako. Margena eta egitea, Patri, azkenean pizza bat egitea nork ez daki. Nahi dut esan, ez pizza bat, orea, eukite mazo, nahi dut esan, jatetxe bat montatu behar duzu. Orea egiteko behar duzu, olako masak egiteko, olako gailu bat, robot bat. Hor, neurriak ja asmatuta daude. Hartu, irina ez dakizen bat, legamia ez dakizen bat, hor kalitatezkoak erabiltzen baituzu, eta pixkatolako hartzidura luzeak eta horrekin, bueno, beste puntu bat emango diozu. Eta gero badauz teoriak, Bai. Pizza, gero naiz eta txarra izan, pizza da. Pizza beti goxua da. Naiz eta kalitate txarrekoa bai, Bueno, nik, oia esan, pizza txarren bat jandut, jandu esan dut pizza txarren bat. Baina, bueno, naiz eta txarra egon pizza da. Baina edonokin aldu, pizza bat. Baina hor, zukaldea bestuzu behar, ez dakit nolako zukaldea. Zukaldeak hor azkenean, zu pare batekin, eta pizza bakarrekin behar baituzu, Eta labe hon bat, ero bi labe, neikua. Ez duzu behar ezer, eta... Ez duzu gehiago bihar. Nik uste bada, borrati daude horre beste pizzeria. Ia herri guztietan, eta nik esango nuke, herri txikiren bat egongo da ez daukana, baina gehienak guk Durango... Gehienak aukitzen dabe. Bi hiru daude, bila badinon ez dauko pizzeria. Ez? Ez. Arrasaten basauen bat lehen. Matixenan bauen bat, matixenan egoa jendea, trainan. Dudia dauka matixenan hango bat. Arrasaten basauen bat, ontxe ja urte osoan zabaltzen dau, joan zan urtetik, salduin zauen da, ontxe beste jabe batek dauka, baina hasierako jabiakin, zabaltzen zan bakarrik 6 hilabete urtian. Ze jabe horrek zaukan gero, ez dakit Ameriketan zan edo Asian zan, baina zaukan baulako kabainatxo batzuko lan ondartza parian, olan turismo, ez dakit leku turistikoren baten, da orduan denboldi zazanean han, zabaltzen zituen 6 hilabete, eta gero 6 hilabete pizzerixa zabaldu Arrasaten. Bueno, baina pizkarrek ondo zaindua zeuskala, nahi dut esan, hangoak emango zion, eta etzala penal lantaldea, langabe geratuko zala, hemengo lantalde. Bai, ez dakitzelan moldatuko ziren, baina, arrasteko dano gauzen hor, maiatzien zabaltzen zauen, eta maiatzien zabaltzen zauenean, danokan. Ilarak eta itxen. Beraz, ondo goten zan. Errezeta saldu eta gero nik kontatu gizu eta anekdota bat aurtengo porretako. Hementxe, gure malfatiak espinakak sartu dutzagu. Hemen, gaztanbera, edo rikota, edo burgoko gazta. Arrautza, hori espinakak, parmesano gazta bebai jarri dutzagu, eta intxaur muskatua. Intxaur muskatuak emongotza, saporetxo hori. Eta azkenean intxaur muskatua bakarrik erabiltzen badozue, kroketak eta itxeko gabonetan, botaiotza holan puxketa bat, eta eskertuko zue. Gero, irina, 120 gramo, eta ontsi hasiko nazia, hementxe, eskua sartzen. Gatza eta pipero eltzabe bai, botako zau. Eta ja horea lantzen, ez? Horea lantzen. Eta azkenean malfatiak dira. Orduan malfatia, italieraz, txarto enja, berez nahiz, eta holan bolatxoak esatara perfektuak, hori da gure intentzioa. Aitzaki xabe ona. Kontatu behar notzuna, gu aurten egon ginen udan hor Benazkeko baiaran, eta hor kanpin batean egon ginen, eta, sukaldarekin egia esan harreman nahi nuen, da bizikletan da ibiltzen zen, da 2 hiru aldiz berarekin jo nintzen, eta geratu nintzen, esan nien, da zuek, ze urtea zer gero, karo, han, kanpin batek, bazeuzkaten bungalo batzuk eta hori ez, esan ziren, ez guk, udako 3 hilabeteetan urte guztiko 180 fakturatzen du. Ez da gutxi. Pasada da, gero egia da urte guztian zehar dauzkatelan olako karabana batzuk eta han daudela fijo, eta horiek, hiean ero kota batero ordaindu behar dute, eta gero neguan joaten da jentea, mendira eta joaten dana, normalean bungaloak eta hartzen dituzte, eta zaten guk, udan, jendea behar esaten dugu lanerako, neguan zehar hemen 3 nahi ziren, 3 nahien artean da negozioa eramaten zuten, baina udan ja kanpina topera zegoen. Eta gero kostatzen zitzaiela, hori, langileak aurkitzea, ze, karo, 3 hilabetetarako lana zan. Gero ja ez zeukaten lanik. Gero ja, orduan, batzu bai interesatzen zitzaiela, jente gaztea juten zan, hori, udako garai hortan lana egin. Eta, irabazi ondo, ze azkenean lana bere xente egiten zuten, baina gero, eta gero ikasketak, ero dana dako, ero eskiko monitoreak ziren, ero horrekin funtzionatzen zuten, baina... 180 3 hilabetetan fakturatu. Hori zaten da ez, lehenko txiringitutan da holan udan zabaltzen zabela bakarrik eta gero urte osorak esaukien, da holako negozio... Temporadakoak? Bai, temporadakoak, nire bai, nik turismoan pila bat urtetan egin joan lan, eta esan dut jo, gero, 2 hilabete joaten nintzen Indiara, 2 hilabete Keniara, ez dakiz ez, gu bai, maiatzetik urrira, lan talan, astelenetik domekara, eta gero, urritik maiatzera,
ez da ez nahuela lanik itxe, baina Baina gerrikoa pixkat ez dutu, ez? Bai, da, ez gerriko ez dutu ez da. Lasai bizi. Palaka bota dirua. Bueno, hemen urberoa daukagu eta urberoarekin ekarri zu histori batzuk. Bueno, urberoa eratea, badakigu denok, herrialde Afrikarretan da, te beroa hartzen badute, beroa egiten duenean zerbait beroa hartzea, hori behin baino gehiatan txorinen esan dugu, zentzua dauka, zazkenean guk hemen beti ez, urri hasieran da iraia bukaren izan genituen bero horiekin, danak nahi zuten zerbait freskagarri ero garagardo hotz bat hartu, baina holako bat hartzen duzunean normalean, gero izerditan hartzen zara, zegatik, zure gorputzak lanin bar duelako, hor 3-4 gradutara gorputzean sartu duzun hori, epeltzen gorputzeko temperaturan jartzen, ez? Eta herrialde arabiarretan da horrek uste dituzu te beroa hartzen, horrek badauka bere zentzua, ez? Hortaz gain, hemen hartaragu zerrandatxo bat urberoa, zertarako da nona, urberoa, eta urberoa erateak, estresa gutxitzen omen du, esaten dute, lan egun gogor bat onderen hartu etxera eta pasoka batu urbero eran. Hori txinanik, hasi nintzen afizionatzen, ze jatetxietan eta ataratzen daue, hemen pitxarra ura eskatzen duzun moduan, han aukitzen daue urba berua. Berua. Bai, zean, teak inguzaten gaki jan, orduan jende asko urba berua eraten dau, eta afizionau nintzen da, behitxu, gaur infusioa hartu biherrian, gure julenek, gure gidolarixak hemen, bai, esatzat, jarriko zute infusioa eta esatzat, ura berua. Nire gustatzen jat. Izu, balio, zerbait. Digestiorako esaten dute ona omen dala, eta gaina, asetzen ero laguntzen omen du, asetu egiten duela, ordan, afaldu baino lehen, ero basotxo bat urbero hartzen badu ero goizien, ase sentsazio ematen omen du, eta... Baita, honek bolatxuek nik pentsatzen dut asetuko eskuela bai, eben txenabil gure malfatiak eitzen. Hau zer ima, ordan, ura berotin bar dugu, ez? Ura berotin bida, eta... Baina, zula zai zigor ze gu geratuko gara hemen, igual betxo. Ingotena da, hemen txe. Tomatia inbiou. Orduan, tomatia apurtxo bat frigitxu ingo da. Era gero etorriko gadaia, garbi dauenian, azkenengo batzuk egosten, tomatia birrintzen apurtxo bat frigitxuta dauenian, eta hori, bueltan gauz. Titau. Bai, gaur bola kontua dauzkagu txorienen. Nitxe gure... Malfatiak. Ez daude gaizki, ez dira apurtu, ni esaten nuen hola apurtu eta aterako zirela. Ez, baina bakitzu ez dira perfektuak. Gure txian haragi bolak iten ditugunean ez dira perfektuak inoz. Malfatiak igual izango dira. Perfektuak izan behar dira. Bai, edo, ez dakit. Ez dakit segatxik editzen den hola negixe esan. Horregia da. Hone igual izena adatu biko jako. Bai. Bien fati. Ondo fati. Bueno, baina egia da, eta hemen, beti esaten duena, aukerak nik uste dut hemen, normalean espinakak ero erabiliko dira, baina, zerbak erabili nahi bai duzue, osto berdeko edo zer erabili nahi bai duzue, berdin erabili alduzue, eta azarekin, ero... Baita saltzia, azkenian berdin, azkenian da, hau, ez dakit, errezta jasangarri bat, edozein osagaiekin bebai, hemen azenari bat aukitzen bozu holan soberan, oskaiuan, ez dakit, tomate saltza biharrian, barazki erre saltza, piper gorri saltza, edoze gauza, eta malfatiak 3-4 minutu edo egozte dituzue, da gero hemen jarraitzuko daue euren egosketia. Nik ontxe, ez duten agura da, tomate solan biltzia danak, ikusteko, kolore beltza, kolore berria ikusteko, azkenian, horrek ematotza holan gauza politxa. Esan behar genio, Alberto, osto batzuk, albaka, osto batzuk erolan gehiago lan, baina, einzu korrika. Gure baratzean badu, Ai, lehen, Ze karriko dau, albaka, edo, oskalo. Nik uste dut, ostra, albaka nondoan zer dago, menda dago, zer daukagoen belarren artean. Menda ikutu, auskalo. Edo ze gauza eskertuko da. Eta bestela perresilla botatzen bai jozue baita. Perresilla bota jozue. Baina, gu beti esaten duna, txian kozinatu bestedez. Eta hau oso erraza benetan. Eta nioin beti, umen aldera eta begiratuz, ustot gure semeek eta jateko, tomatearekin espada ondo bustita, ze batzuei berdea ikusten dute eta ja eskuak burura botatzen dituzte. Baina bestela, horrela, hau, txak, kanpora. Eta hau gero, saiatuko naz gero tomate saltzia hartzen. Ez dakit nondik. Bestela tomates ez dakit. Koiara batekin, txiko batekin, bai.
egingo ditugu. Plater sakona ero zapala dago? Plater, igual zapala, ez? Bai. Bai, venga, Venga, ero bai. luzean hemen egolan pro, pero... Ez, bat. Holan tradizionala. Bai, oso ondo. Politxa, garbia, osua. Ekarri eskizute hori sinate. Hemen txagertu die, bai, horako albaka. Albaka da, bai. Konfiantza gutxi daukau taldia, baina albaka asmatu daue. Taldian ez. Taldeko batzuetan, Alberto ez seinalatu julen ditzi, ez pakean, bestia. Ez da gizu trauma sortu aldi ez gaztira da, ikasiko du. Eta, bueno, alde eskuntzaio, gomendio ematen, eta alde hortatik, ez da barez. Berak asmatu duela. Bera bakar, bai, zera. Ostra, azkenean, ia urte eta erdi eta gero, Igartzen da sukaldaritza programa baten itxen dagoela lan. Bueno, hementxe, zema jarriko urrazioko, lau jarriko, bale? Lau, nik uste lau bai, lau izan barriela. Holaxe, oi. Eta hau zer izango zen, lehenengo platera, ero bigarrena, Patri? Horrela ikusita egia bigarrena, baina... Lehenengo platera izango zen, azkenean, pasta bat bezalakoa da, ez? Azkenean, irina, rautza... Hor niokiak, normalean lehenengo platera jaten dira, ez? Bueno, bakoitzak egin deixela, nahi dagoena, holan. Barazki krema bat jartzen bozu bai lehenengo plater bezala dau bigarren plater moduan, bueno, ez da inor kexatuko. Hemen txe gure txorieneko malfatiak. Hori. Ale, hop. Hartuko? Bai. Hor dago, tomatea bor-bor, zuek ustean hor, eta errengo gara. Ez errengo gara, horra sartzen dugunean. Ez horregatik. Hori distantzi da, nik horrek ez di beldurrik ematen. Ez exageratu, Hauan sartzean niri ematen dik gehiago beldurra honek. Ez. Input. Izinatu. Tomatia garbitu. Kerik asko. Ez da, malfati hau, ondo fati dago. Ondo fati dago. Eta ontxe, beste, bolakin hasi gara. Bolakin jarraitzen dugu. Eta bolakin jarraitzuko, ez? Bai. Guroso aitortu zein bizun. Nire sekutut botruak, Hala. Patre, gaurkoan txoriren daukagu giroa hori tofua ero, seitana tekartzen ditugunean modun. Nik hori ez du probatuko, eta ez da izan. Eta batek galdetu dio, Patri. Patri, zuguri probatuko duzu? Zeratik ez. Bai, barrabilak probatzeko hemen danok prest. Bai, eta egin barituguna, txal barrabilak. Azkenean, esan nuen ekarriko nituela, eta esan dagoak gure etxean, hastian, bi asterik behin gutxienez jaten ziren, eta ekarriko dituna txal barrabilak bilarrua erara. Egia da, gure amak egiten zizkiun, honek dauka azal lodi bat, azalak kendu, gero xerratan moztu, eta ogi birrindutik pasa, eta frigiluta, besterik ez. Baina bilarrua erara egin behar danean, hor komen izaten da lehenago egosketa bat ikia, gero bexamelak eta ez du usten berua barrura ondo sartzen. Orduan, kontakotzun nola ingo ditugun, eta hemen ja dagoeneko badukate, porrua, zenarioa, eta tipuletaren berdea, eta hor egosten, baina... Martxan gauzak aurreratzeko, eta oina salduko izuen nola ingo. Lehen bizi, txal barrabilak hartu eta egosiko ditugu 3-4 bat minutuz urri irakinetan. Atera, azalak kendu eta xerrata moztu. Bestalde, bexamel bat prestatuko dugu, bexamel horretatik pasatuko ditugu barrabilak eta gero ingo duguna ostutzen utziko ditugu. Behin hotza daudenean, irina, arrautza eta ogi birrindutik pasa eta fregitu. Saltza bat eramango dute hauek. Eta ingo du olako saltza min bat. Eta hori izango da, sartagin batean olio gabe gorrituko dut kipula, tomatea eta piperminak, pizkat 3-4 minutu eman, eta gero tomate saltza, piper txorizero haragia gehitu, hor beste erregozialdi bat, olio pizkatekin, birrindu, eta hori izango da lagungarri moduan. Gero horako letxuga ensala bat, jarrizkero ondo, baina esatizuet, gure amak jartzen zizkion bakarrik hartu, eta kanpoko geruza hauken du, eta barrukoa da, haragia oso xamurra bezein nitzen da dagoan. Eta, gaur egon esatizuet, haraktegian jo naiz, eta eskatu inberretan du denborarekin, ze bestela, ez daukatela, ja gaur egun ez direla saltzen. Bai, eta hori imaginatzo bebai, enkarguz, eta... Bai, enkarguz. Eta esan dako, hau, inber dut, batzuk egiten dute, egostearena eta hori, baina nik egiten du bakarrik, gero jakinda, bilarrua erara jungo dela, eta ordan, bexamelako geruzak ez dira usten berua hain barrura izten, eta ezan erabako sinatuko. Paparra, oiasko paparra, txal haragi bat, mingainero erabiltzen badu bilarrua erara, bexamelarekin, beti lehenengo kozinatu in behar da, eta bilarrua kanpotik. Honekin berdina, gu pixat hemen 3-4 minutu kozinatu, eta listo. Bexamela.
Bai, eta hori ez, azkenien testuriagatxik eta xamurtasunagatik deitzen jake estatu batuetan zelaietako ostrak. Bai, izena nik, irakurri nuen esan, bitxia eta polita da, izan polita da, ez? Bueno, bentsat omenaldi bat olan emoten dutza, ez? Ze beti honek erraiak eta izaten die beti, inobesek ez dauena gura jatia da, ostra deitzian... Bueno, leondu iten dozu asuntua, beste itxura. Dotoretasun bat emoten dutza. Bai. Bueno, bexamela iteko nik, ni gustatzen zait esnea aurrena berotzea, gero hemen, gurina urtutzen jarriko dugu, kasu hontan, inbar dugunez litro erdi, gehituko diot, ingo dut, 50 gramoko bexamel bat ingo dut, ez du nahi lodi-lodia, baina fin-fina ez da ere, eta urtzen danean, irina bertara. Gero, behin dana hartu duenen, esnea beroa, eta horti pasatuko ditugu. Eta esan dakoa, behin iten dituzuela, bilarrua egiten duzunean, nik etxean hartzen dut, eta arrautza egosi batzuk, pasatu bexamelo honetatik, ostu baita. Urdai azpikoa eta gazta, olako misto bat egiten du, laukiak hemendi pasatu, eta egiten dituzulako askotariko fritoak, deitzen dienak, ez? Bariatuak. Hori da, gari batean, pila bat egoten zila, eta gaur egun ja, jatetxe batzuetan egiten dituzte, baina ez da oikoena ja. Ez da oikoena. Galdu da. Bai, eta, bueno, esaten daue, zientziak ez da esebe erakutzi, baina esaten daue, erdiaruan, esaten zela, hau afrodiziako esela. Bueno, kakaua baita, eta holako badu, hainbat gauza esaten dituzten. Bai, ez. Bueno, zuk igarri dozu? Ez, hortan ez, eta zainzuriakin esaten dute bejan, eskero gero hori eta handitzen da, eta ez, orduan... Handitza txixauzaina batzutan. Txixauzaina baita ere, baina, bueno, uste zuten zainzuriak ere, gero, bueno, harremanetarako interesgarri eskola. Bai, hori esaten omen zan, gero hortik egia zenbat ote dauen. Guk ez dugu olako gauzarek ez. Ez. Bueno, bexamela, gaur egia esan, joko pila eman digu eta katxondioa, eta, bueno, egia esan, hemen barrabila gora, barraila bera, arate giratzo joan nitzenean joan nitzen, da, txema, nire barrabila balda euskazu, eta, zuriak nirea euskaz, ez da izerra. Bueno, broma bera, baina bai, emoten dauelan barria eta jokua, hemen txegidoianik, euskat, holan, esaldi batzuk, zukan, irakutzen baitxuzu, dausen moruan idatzita, pentsau zeikela edo ze gauza. Bai. Haiei barrabilak garbitzea eska diesaiok ezue. Bueno, arate gixan, ez hori normala da. Bai, hola, irakurritxea bakizu. Hori ere, arakinak egiten dute. Zein beste perlari badukazu? Bueno, hori, ahoan desegiten da, Bueno, baina hori egia da, baina gisa da, zuk lepe bai aspatu dozu. Eta gero beste batzu, apurtxo bat gogorragoa dira, orduan hori kamaratik kanpo utziko ditugu eta horrelatuko da gauzia. Segure saioa batzutan jente gaztiak ere ikusten dut. Oso gaztia, astelenetik ostirelera, goizian, ete ben. Jende gaztia baino ez dau. Eta hori, normalian honek barrabilak eta jarten die arkumianak, ez? Eta txalanak. Bai. Baina beste animalixenak eta bebai jaten dien, nik ez dut inoiz proba gainera. Barrabiak gaur izango aurreneko aldia, honek txalanak jate dituzuna? Bai, txalanak bai. Eta gero, lehenengo, atarazotasun txoixu eta txokolate ogitartekoa. Oin honek txal barrabiak bilarrua erara. Zein da urrengo golan errezetia nahi duzun adiekin jolastia? Ez aidazu, zer ez duzun dazatu eta ni prestatu induzu. Toka, tinon gara segiko. Pizza bat lau gaztana, ez dut inoiz proba bitu. Ba, ingo dizu. Pizza bat itxeko... zer? Pizza bat indezakegu? Aspaldi ez du pizzarekin txorienen. Bueno, baina etzan pizza. Pizza da dierraza. Hori, etzan pizza. Bueno, hemen, ikusten duzu, pixkat, esnea pixkanaka botatzen noa, lo ditxo nahi dut, baina niri, batzuetan pasatu iten dira, batzuetan bilarroa izaten dute, alako aragi fin azpian, da erolako bexamel zati handi bat gainean, eta ni pixkat fintxoa gustatzen zaite, horren besterako ez, orduan, neurria gutxi gura era, hori, 60 gramo litro erdiko, hau da, 120 litroko izango zen, irina eta gurina. Ondo. Nik beti 100 litro bat, itzen dut. Baina, zein bilarroa itxeko? Edozein bizamel itxeko. Beti haukotalan neurri sartuta eta... Ez, guri, eskolan ostela itzan erakusten dizizute 3 bexamel mota. Kroketana, bilarroana, eta gero bestia izango zana... Lasañana da, ora. Lasañana, eta saltza moduan ere erabiltzeko. Bai, finagoa. Bueno, hau beroa daukat, eta nahi dut errei kutu bat ematea.
Hau da, Vale. gure horako barbakoa saltza antzeko bat izango da. Vale. Orduan, olioa bota gabe, kipula, tomateak ura badauka, orduan, bueno, hor. Bai, ez da erreko. Eta, bueno, hauek aji horiak, perukoak, hortik dabiltza ez dakiz emate aste hilabetea bueltaka. Perun entzun da, bueno, irakurri dut bai, erraiak eta itxez justinean, badaukela barrabilen erresta bat, eta ceviche antzerako saltza batekin. Bai, hori entzun, eta takuetan da Mexikon da erabiltzen dituztela. Mexiko bai, takuetan, bai, azkenean, Ameriketan eta, bueno, omen da gauza bat. Oitxura gehiago daukate, bai. Oitxura gehiago dauke, guk baino. Hori... Bai, nik uste dut hori, hemen, baina lehen, esateizu, gure etxean oso ohikoa zan, eta nik ezagutu dut jatetxeetan oitxurak dira, azkenean. Hauek, fritoak, bariatuak esaten zienak, horre bai. Hemen, pipermina salda, hasita guzti. Hau da, Patri ez da etorriz, koiarrarekin, ez kamisetarekin, ez ezer. Babes barik etorri naz. Baina benetan, gerra izango dula. Hau geratzen jatzuna hemen bai, hor jauzi dena, bota jozu. Bota barrura, beldur gabe. Bere zagongo da potentia da, pikantia. Ba, pikante puntu bat izango, gero pirrindu ingo dugu. Eta oin, jugo gara, bexamela, bitu, iskat, ez ne, hemen apur bat utziot eta gehitu ingo dio. Fintzeko eta lehuntzeko aputxoa gehiago. Gaz pixka bat, eta oin jugo nez, bueno, ba, gure txal barrabilak, erderaz kriadillak, ez dakiz zaitxik. Umeak iteko eragilako, ez dakiz zati dan kriadilla izena. Nik ez dakit, ez dut inoiz bentzat, eta enak isen kriadillak barrabilak ziela. Zer ustez, beste jakiren bat zela? Bai, pentsatzen beste errai bat zela. Ba, ez dakit, igual, ez dakit, burutik, zeuse edo. Ba, ez genean, jakin bez. Hau izango zen lehengo beruza, kanpokoak entzen diona, hau lehengoa. Interesa baixa. Dau, bigarrena. Bai? Eta sartzen duzu? Zatarazanako horreko odolak eta... Bai, hemen nik lehen uretan izan dut, batzuk ura eta ospinarekin izaten dituzte, 20 minutu, ordu erdi. Bai. Eta oin, aragia hau da. Hori, oza, bigarren geruza izaten da... Bigarren, hau da ondo itxatzita da ona, baina egia zen, holan gero, behin galdarrastatuta nahiko erreskentzen dira, Eta hartu, eta hau izango zen, jaten dana, aragia hau barruko izango zen. Eta guk gure etxean esatizut, nik oroitzapena daukat gure ama hauek garbitzen, eta gero xerratan mosten, eta beti ogi birrindutik pasatu, eta frigitu, besterik ez zituen itxen. Eta txak. Bai, bitxua, saioa amaitzeko, bukatuko dugu olako notizi batekin. Eta, bakizu, olixe bat itxen dala, Gipuzkoan. Bai. Bergara inguruan, ero ez? Hori da, Angiosari izeneko Bergarako auzuan itxen da, hori, lehengo oliba olioa Gipuzkoarra. Eta, bueno, azkenean, bazan proiektu bat, bueno, interesgarrixa, zazan erronka bat, ze Gipuzkoa, eta Euskal Herrixan, normalien hemen Gipuzkoan da Bizkaian, iparraldian, itxen da eurixa, ezetasuna, da azkenean, olibonduak hemen jaiotzea, bazan gauza bat, erronka bat zan. Eta hor, egon ziren, gomendio onak jaso zituzten, Arabako ekoizleetatik, eta Nafarroako ekoizleetatik, eta azkenean, lortu zaben itxia, 2.500 holan kilogramo, botillatxuak, ekoizpena ez da oso ondixea, baina holan gourmet dendatan eta txikixetan saltzen daue. Euren izena, kontakotzu da, Artepe. Ze artepien, artien azpixen, arte zuaitzen azpixen ekoizten da hori, hausatxua da. Egia da, hemen olibondoak eta gero da baserri gehiagotan, ikusten inguruan, baina nik, ez ditodan ikusten da olibak ematen dituzten, hori da, igual, olibondoa bai, baina guk, txian baserrian bat badaukagu olibondo bat, eta ikusten dira, holan saltzen da, hor txandixon bezaltzen zabizan olibondoak, baina gero oliba ematen duten hori ja ekoizpena, ez dakiz ematekoa. Nik nire iloba bat jaio zanean, oparitxustu dagoen, jaio zanean, bera etzan enterau, baina olibondo bat oparitxuzotzagun, eta holan jarri zabien handaukien bere txeko jardinean, eta holan argazki bat ataratzen dutzagu, beratzi urte dauka, eta ataratzen dutzagu argazki bat, urtero, bai, eta holan bixak azten doi ez, eta politxa da. Bueno, azten ez, hemen jarraipena ematen ari gara gure errezetai, eta ikusten duzu, bexamela pixka eman bi aldetan, atera, eta honek oskaiura jun behar du, 2 ordu gutxienez. Bien bitartean hau ondo erreko dugu, gero birrindu ingo dugu, eta etorriko gara, irinetik, arrautzatik, ogi birrindutik pasatu, eta frigitzen. Oso, no? Besterik ez.
Hemen gaude, harrapatu baituzue, frigitzen. Ontxe beste gauza bat emoten dago ja, Bai, urko Ez? bezan da, etorria da, hola ikusi ditu, eta karo, azkenean, ostu, mostu, gero irinetik, arrautzatik, ogibirrindutik pasa. Bai, beste gauzatxo bada, gainera gero, satizen zabizen bitartien, ematen dagolako txerri aspizuna izango basan moruan. Holan, apur bat holan arroxa barrutik, da, bai, bitu. Beste gauza, eta, a ber, Patri, jende askori ni badakit, hartu oin barrura ematen dugu, eta zein duzu ez, kroketa frito batzuk egin ditu. Bai. Eraman eskero, dastatu eskero, ze goxua. Gero Zer esaten jarri diozu hotzazu? zerran, Barrabila. bai, eta txalan barrabila. Eta da, bueno, esan behar nun kulturala, baina hemen beti lehen jende pilatekin da, gehiamak jende helduarekin hitz egiten da, bai aurkitu ditut, gure txian ezin genituen ez da ikusi ere. Eta beste batzuk esaten zuten, bai, gure txian beti jan izan ditugu, ez da izan. Bueno, Hala ere, honek zaporea aurrena bastatu erbezu ezer gabe. Ze saltza hau igurtzen badiozu, ez dauka ezen hartuko dau zaporerik. saltzan zaporia, ez? Bai, urko hor dago, kanpoan noa indik estintorrakin, hauan. Zua itatzekoarekin. Pikantia da. Biteli zuzara, hemen aditua gure txian pikante kontuetan. Oien zago zu, ez da. A ber, badauka. Bitelik esateko badauka, Bai. Pikante txua da. vale, pikante txua baldin bada, horrekin Bai, zuentzako etxian arriskutsua. Bai, aurrak etzazue hau etxean Hori da. egin, kontu. Ni betxu, oso pikante jaten dut, eta bebai nahiko bero, hemen txorienen entrenamendua eta itxen dugu. Bai. Eta etxien be, bueno, nik bero jaten dut. Eta nire senarrak nahiko hotz. Bai, Osa, egin eta utzi bitzazu denbora bat, berak ondo jateko, da orduan nedi galtzo ozta. Zeran dau bero, eta esatzen zuretako bai. Orduan, pikante, zuentzako etxien bai. Bai. Gure bikoti, maialen bebai, azkenian egiten esnea, edo kafesnea berotzen didanean da, gehiegi berotzen duzu. Ni esatu, bueno, ostutzia, ostuko da. Ez da arazoik, ostuko da. Hemen dauzkazue, gure txal barrabilak bilarrua erara. Hortxe, a ber, mostu mesez. Batetik. Ui, batek pikantia asko ikutu da hori nik jango da, zai. Bueno, jan bestia beste da bat, Ez, lasai. A ber, Esfortzu ingo zuregatik. eskerrik asko, Patri. Nik ere, ni guztiko pixkat, nik esautzi jo, zaporia. Tistura, ikusi samurra da, pikun-biguna. Eta, zaporia, Desegin egiten da, hauan. bexamelan puntua dauka, baina ez dauka honen zapore oso fuerte esaten dut, ez. Oso Da, gozoak. dana, baina oso gozua daude. Eta animatzen zaituzte zuen arategira joan, eta eskatu, eta prestatu. Eta barra jan. Hori da, eta astelenean txorien etorri. Hori da, ale, agur.